Muffin, Pudding, Cookie, All the People Moving. Baina, hau zer da. Gaur goizean, nire txeko atarian, kutsa honekin topatu naiz. Bere gainean, gutun bat zegoen, gutun misteriotzu. Hau. Nik bakarrik dakit, liburu magikoa irakurtzeko! Zer egiten duzu zuk hemen, eh? Liburu magikoa erabiltzeko hitz magikoak umeek esan behar dituzte. Eta arbolian ez da umeri, den denak nire gazteluan daude giltzapetuta. Lagunduko dizut. Nola ez dakidan arren. Liburu magikoa izango da. Pasoa zen nire etzea. Baina zori gaitzek erre egin du. Horregatik, dena galdu dut. Bai, galtzagorri eta bazajau, kutza baten barruan joan dira. Nora baina? Jakinen bila! Zua, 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 zua. Bai, banekien. Para, lotu, joe, arbolia.